ezer berezirik esateko, bakarrik ematen du hitz bat nahiko gastatuare badaukagu, eta hori da eskerrik asko esatea, eta benetan eskerrik asko esaten dizuegu, ez genuen espero, ez genekien, ezer ere, baina ikusten dugu ongi etorriak garela. Ez da dira izan, behin-behinekoa bakarrik, ze lehen ere horti pasata gaude. Aber, oraingoan benetakoa den eta aurrera egiten dugu. Eskerrik asko guztioi. Minesker. Eta bukatu ondoren da oso berandu, 10etan bukatu genduan, 11 erditan egon hasi ginen afaltzen, eta okupa etxe batean, eta han zeuden gure solidarioak Madrileko taldea zegoenan. Eta han, egunkariako eman ziguten, egunkaria aurrera, irabazi arte, Mesón Patio. Hau, hemen geldituko da. Hemen geldituko da.